Bertsokideen iritzi batzuk eragin duten nabarmen, ta hortik kanpoko ahots emeak sentitu ditugu hemen, gure arteko elkartasuna ere hauspotu du bederen, eta besteen isiltasunak entzun ditut nik ozenen. Uxuek dena ondo aletzen, egin zuen lan aparta, nire etxean kontatu nion, bizi erdia zirtizarta, eta berriro irakurtzean, pentsatu ohi dut zeharka, jode hau ere esan ahal nuen, ostras neska ausarta. Ondo pentsatu ta hausnartuz gero, arma zorrotza da hitza, ekar dezake hitza sakon bat, pixkat argitzeko printza, eta leihoak aurkitu nahian, kausitu nahiean giltza, askok zehar